Keixo, handetan laburrena, Euskal Herriak gertatzen nahi danari buruz, eta Euskal Herriak zertan jardun berko genuken, nahi bali madeu, iraun, herri bezala, kuadrotxo honekin egin detez, aberria eta nazioa, irutzaizku itxoie dila, hoi nazioa egin nahi berriz ez, nazioa, eta plurinazionala eta binazionalidadere aitatzen dituzte batzuk, eta izetidakela, eta ez dakizeta. Politikan goi-mailako politika horretaz, ez? Da nik hemen ipinituten adia, zertarako nahi dugu estatu bat, zertarako nahi dugu estatu bat. Zuk ere pentsatu, zertarako nahi zuzuk estatu bat. Bi, nolako harremanetan irudikatzen duzu estatu hori. Bale, estatua dago, ze harreman mota dago, edo zertako, nola da harremanetan, batakoz beste hortan, bertako biztanliek nola arraio irudikatzen ditugu guk. Gure gizartea hau ikusita, ze beste erabateku ikustaldeu izango litzekela. Norbeak ere zer egingo luke. Eta estatu hortan dauden beste danak, erdadunek eta barrek, zer egingo lukete. Irudikatu. Hiru, zeintzuk gozatuko lukete? Zein gozatzen du nazio hori? Zeintzuk? Nik erantzunek hemen jarri ditut, ez? Zertako nahikoa nuke gehien ez hori zea, euskeraz bizitzeko eremu bat, ez? Bestela zertako nahi denik, euskeraz bizitzeko espaldin ba, eremu hori, eta zertik nahi denik euskeriek eta euskeraz bizi. Giza ondare beharreskuna dalako. Hau galdutak euskaldunak, erabat, euskeri daken baliotaz ez gea jabeture egiten, ez zerrez, haupa real, esan da nahiku dala edutzei Euskal Herriak, eta hortan gaude, gizaka isotute gaude. Gizaka isotute. Nolako harremanetan irudikatzen dugu? Euskal gizarte iraunkorra. Alegile, gizarte batek behar ditun kontudanak, behar guztiak geuk beteaz. Ezin dugu sartu Euskaldune ez dana, betetzea beharrezko zaizkigun lanak. Irauteko, gizarte iraunkor bat izateko, bestela apurtu ditea. Zer nahi dugu? Apurtzea? Bueno. Nik kontu honetaz, irutzezat ez dala txarrata honata besti eta kontzientzi kontue, jabetzie, nun nahi naiz nik indarrak ipintzen, eta nola egiagu herrile osatzen. Orduan, behar guztietako, eta gure agintariek ere, eta gure buruzagilek ere, horrelako bidin egon beharko lukete. Hau betetzeko lanin. Hau ez duten betetzen beste kontu guztiek, beste arlo baten eta beste batzuk, behaiek egin beharko lukete. Zeintzuk osatuko lukete gure herri hau? Zeinek osatzen du herri hau? Euskaldunak. Euskalduna danak. Euskaldunak gea. Eta gu hortaz mugatu behar dugu kontu horietan. Gero gainera gaitasun batzu ezke behar da ziteko, gaigi alako. Baina gure gizartie, eta gure gizartien beharrak, bai eskolie, bai zahartzaruen zaitzie, bai gure janari egokienak eta danak guretzako hori geuk osatzen jutie. Kanpoko dana baliagarria bai, baina gure etxie guk, gure gizartie guk osatzen dugu, ez du besti osatzen. Horretaz jabetu inber dugu. Eta gu ez dugu ardura ber, bestie euskalduntzen guk ardura dugu, gu geu irauten gure seme alabek euskaldun umek izan ditzaten
izan dezaten nun bizi euskeraz, eta ikusi behar dauna da, horrek osatzen gaitula. Gisa xutute onda, dana berdintzaigu, hala gaude gizarte honetan. Bitu zenbat nolako drogari buruz iritsi dugu. Nik dezaten ez da drogatzeko, hori lerdokaile da. Edo homosexualitatea, lesbanismoa, edo boyerismoa, zea, horiek zertako balio garri die gizarte batentzat. Horiek die, banakako batzuk, danak mordoska bat, bizi jolas batzuten dabiltzenak eta pentsatzen dutenak hori ikiarri dala edo zea, dala, eta behaiek berdutela oso ondo, egin dezatela behaiek, egin berdutena. Baina ez gu, gizarti ez, pakin utzi gizartien iraunkorrerako ez du baliota. Horrek, zertako ez du balio horrek, euskaldun izeteko eta euskaldunek irauteko eta euskaldunek munduan zier zabaltzeko gure euskeria, euskeri dalako Guggenheim eta euskalduna eta Kursal eta Museo del Prado eta asmaleiken guzti baino askoz ez balio handio da euskerie gordetzie bere zenien. Ez euskerien egin, euskarrer dara bat, ez. Benetako azkenengo gizartetxu dazkeu, zangoen duke, herrietan, eta horiek izen behar dute, iraun berdebenak, eta horiek jun behar dute handitzen. Eta hori zaiz, espalin mauz zaitzen, gero buruz beste egitea guz, suizidio baten bidingu ez. Aigia, inderrak alperrik botatzen, aberaz berri batzu da alako. Orduan, aberaz berrien alana izanik, nire gauze egiteko edo beharrez asko betetzeko kanpotik igareko du jendie merkeo. Eta orduan gara, enpresaio eskaxak. Zeratik, azkenin galduingo duleko benetako enpresako helburue. Benetako izaera baten euskaltasunin irautia. Baina, bueno, ez da balio garria, baina nik nabarmen hau ikusten dut, eta baki, hemen zaila berrien, hemen zaila da. Giza bidezko gizarte egoki bat. Eta orduan bai izango dule igoeria. Eka, ondo izan. Eta aurrera.